Arrasaten gaur Debagoieneko ikastolen arteko lehenengo topaketa egin dute. Bertan batu dira Arrasate, Bergara, Oñati, Aretxabaleta eta Eskoriatzako ikastoletako ikasleak, DBH bateko ikasleak eta Heziketa Fisikoan ikasitakoa praktikara ekarri dute eta hemen Joanes, txapelketatxo batzuk bezala ikin zabitzai, ez da? Kontaidazu zer dan gaurko antolatu dozuena? Bai, bueno, gaurko ondo esan duzun bezala, gaurko antolatu duguna izan da Euskal Girean jolasten proiektu bat, deitu otzaguna, pixkat Baiarako ikastolen batera gune bezalan, eta bueno, egun honetan ikasiko duguna da, pixkat beste ikastolekin eta jolasten, beste herrietako ikasliekin, eta inditxuguna da, herri osotik hainbat gune. Eta joango gara bertatik txandakatzen. Hori, lau bat gune jarri dituzue, eta gune bakoitzean aktibitatero diferentiak dauz, ezta? Hori da. Bueno, ditugu batzuk herriko plazan daukogu gune bat, bertan gune endemikoa ero deitzen dotzaguna, bertan herritako armarriak, kulturalak ero landuko dituguna. Hemen Zeberoko gunean ikasiko gabitzena da, punteria jolasak ero joko jolas tradizionalak Euskal Herrikoak bertakoak. Hirugarren gune bat aukiko dugun dauena da hortzen Biteriko plazan, eta bertan dauz herri kirolak, eta laugarren gunea frontoiko kirolak, pala eta eskuzko pelotak, eta proiektua da pixkat gune horietan. Eta gero hasieran eta amaieran itzen dituguna da dantza batzuk eta bertso batzuk, bertxotan. Orduan pixkat hori da proiektu hau. Komentatu du, aurten lehenengo aldiz antolatu duzuela, zer dara eta zel burukin antolatu duzue topaketa hau? Bai, bueno, topaketa hau helburua izan da, pixkat, aipatu dugun bezalan, ikastolen artean, bueno, basare bat osatzea Baiaran, bai, beste ikastetxetako bebai ikastoletako ikasliekin, kurrikulum bateratu bat itxia, eta, bueno, biril gara iruile bete oso bat, pixkat danok, eman komunean gai hau lantzen. Bueno, eta ikasleekin egoteko aukera behi izango, hemen txegauz adibidez Arrasateko Zaldibar taldiakin, zer dara tarakotu zuek izen hori? Esan duzkun auzo bat aukeratzeko, eta guri gehizen guztetan jarguna esan Zaldibar, ez da nesa auzua parke moduan asko guztetan jarku bat, eta hori. Ja, futbolian jolasteko eta. Eta beste gauza batzutarako, ez bakarri futbolerako. Hau da, zuen taldean izena da, Zaldibar talde bakoitzak azkenen dako bere herriko auzo baten izena, ez da? Bai. Eta, bueno, zuek oin arte ze joku inituzu adibidez? Ingau, soka salto, irlu txirlo, toka, eta ontsegin bido txapak. Eta, bazabitzai ezagutzen beste herri batzutako ikasliak eta? Bai, bueno. Egiazunak egabitzitzen gure partez, eta, bueno, Baitzen gau guria eta gero bestia baitzen dabe euriak, baina ondo. Eta asko entrenatu zuen gaurko egunerako? Bai, asko, azte mordo bat. Eta gaur ze asmokin etorri zara, Iona? Ba, ondo pasatzera eta irabaztera eta divertitzeko eta jende herria esagutzeko. Eta gudak iguna demostratzeko. Oso ondo! Ba, ondo pasau mila esker! Apoñati! Bueno, eta beste talde baten gana betorri gara hemen txeraku, Oñatiko talde bat, zubek Zubila gauzua izena jarri zatu, zeuen taldiari, zer dala eta zer gatik? Ba, sin mat. Aukeratu dugu ben, Oñatiko auzo baten izena eta bagur Zubila aukeratu dugu ben. Nire haman auzua gainera be. Bueno, kontai da zu, gaur autobusean torri zai una Arrasatera dano batera edo zela torri zai? Lurralde busian, bai. Eta ze mauzko esperientzia Oñartekoa behintzat? Ondo. Lagun barrixiak indio eta. Nungo lagunak indik uzu adibidez? Antolatzaileak. Antolatzaileak in? Bai. Eta gustola? Bai. Eta ikasliak, beste ikastola batzutako ikasliak in eta? Bueno, apurua. Tramposuak dira. Pike apurtxo badakotzua igual? Bai, apurtxoak. Tramposuak. Baina, eta bueno, zuek zezetorri zai, zuen honen amuntera apurtxo bat irabaztera edo ondo pasaikera be bai. Bixak. Ondo pasau eta alba da irabazi. Aupa Bergara! Herriko plazara etorri gara eta hemen beste ikasle batzuk ditugu hemen txen aldamenean adibidez, Bergarako ikasliak, kaixo zuei be? Kaixo. Bueno, zeuek bitalde, bata Elosu hortxen ikusten du armarrian eta bestia Langiozar, ezta? Bai. Zeuek zergatik arrazoi berezin batengatik aukeratu dituzue hau zorrek? Ez, zozketa. Zozketa bilartez. Bai. Oso ondo. Bueno, kontai da zue, oin arte, nun egon zarei?
Pelota lekuan, frontoian. Eta, ze moduz moldatu zaio pelotan eta? Bueno, ba. Ondo. Bai. Azken aldizan gainera, entrenaiken ibili zai, eskolan, ez da, ikastolan? Bai, soinketan, bai. Gustora? Bai. Bueno, oin plazala, etorri zaita plazan, bestiak beste, ba, galdera batzuk dituzue. Eta nik hemen txapasadoztain eri, ba, galderatxo batzuk, oinateri buruzko galdera dia, beraz nik galdetuko dutzuet, eta ber, erantzunak bizkor, eta zuzen emuten doztazuen, bale? Bale. Venga, hasiko gara, zein da oinatiko patroia? San Miguel, San Juan, ero San Pedro? San Miguel, zuzen alenengua. Bigarrena, noiz ospatzen dira errozaixoko jaixak. Maiatzeko bigarren astebukaeran, iraian 29 eta 30an, edo urriko lehenengo astebukaeran. Iraia. Iraian dira San Miguelak, ezta? San Miguel jaixak. Errozaixo bixamoneko jaixak, urriko lehenengo astebukaeran esaten dira. Bai. Bueno, bat zuzen beste bat okera. Ber, hirugarren hau asmatzen duzuen, zein altuera du Aloña mendiak? 1240 metro, 1500 eta 50 edo 1117? 1500. 1200 zenbat? 1200. 1240 bai! Bueno, ba, a ber, gaurko azterketia, aprobauta da mungu? Bai. Opa, Bolivar! Opa! Eta biterira etorri gara oin eta hementxerako beste kuadrilla bat, zeuek Aretxabalta eta Eskoriatzakoak, ez da? Bai. Bolivar izanadako gainera zeuen taldiak, eta ikusi du plazan, arkupetan, zeuek ekarri dituzuen biziketak dauzela izan be, arrazatera biziketan etorri zai, ez da? Konta idazue, juntago apurtxo bat. Bai, ba, zantzuzkun, ba, deporta porrate dutxeko, etortzeko bizikletan, eta, ba, bizikletan dure gare. Bide gorritik etorri zai danok? Bueno, bide gorritik eta gero behar zionko zatixa errepidetik. Eta ze moduz? Ondo. Ondo? Bueno, eta oin, kontoi dazu ezakukarreran ikusi zaik ustegu, ze moduz moldatu zai? Ondo, ba, irabazi dugu azkenien rondoate gaitxikta. Ba, ondo. Aunque zulo bat injatu baina bai. Zakuan, ez da hortxe behia. Bai. Eta bestela, ze beste egunetan egon zara joan arte? Plazan egon gari, bai. Eta ze moduz, fanxatu de galdera horreik, armarrixa? Ondo. Bueno, lehenengo aldixen ez zaino dut, eta bigarren aldixen ja, beto. Baina, baina, truko txu hartutakoan hobeto. Bai. Bai. Eta gaur gustora orduan hemen arrasaten? Bai. Bai, bastante. Bueno, ba, ondo pasau, eta eskerrik asko, suerte! Ba, horixe izan da guztia, arrasatetik Amaia Txintxurreta, Debagoiena zuzenean.